Mirri, Bai? kantu polita egin dugu, bat baino gehiago ere bai, eta orain garaia da jolas polit bat egiteko. Jolasa egiteko, niri jolasak izugarri guztai zaizkit. Bai, ez da? Ze jolas? Jolas polit bat guztientzat erabat atsegina izango dena. Aulki dantza egingo dugu. Aulki dantza. Txirri, zer? eta irabazlearentzat, ze sari ongo da? Baina, zergatik behar du irabazleak saria? Bai, saria behar da. Tira, irabazlearentzat izango dugu bai sari on bat, Mirri. Gauza jakina da, nork irabaziko du? Super Mirrik, Nork irabaziko du? Ja. Mirri eta Txiribiton, gerokoak ikusiko dugu nor izango den garaile. Baina oraingoz, hemen gaude 3 pertsona, hemen ditugu bi aulki eta Zuek aulki dantza. txaloka musika. Musika dio, Super Mirri txapelun, Super Mirri txapelun. Super Mirri txapelun. Txiribiton eta Txirri eserita, Mirri zutik beraz, Mirri kanporatua. Zerbait esmatu berra dago. Semina handia dudan, izugarri izan da. Potolo horreko hainik galdetzen direk, Sekulako ostikoa eman didak hemen, sekulako ostikoa. Lesionatu egin nau, txaldegia. Mirri, begira zer dioen epaileak. Plantak egiteagatik, txartela gorria. Beraz, gezurra hauen. Baina tira, gauza bat egingo dugu, Mirri eta Txiribiton. Hau izan da lehenengo aldia. Beraz, oraingoatik pasa egingo dugu eta ez dugu ontzat emango lehenengoa. Txirri, baldaki eus bat? Zer? Asko sobeto sentitzen nagoen. Ondo da. Beraz, lehenengoa zelako, txanda pasa egingo dugu, baina hemendik aurrera, Mirri eta Txiribiton, kanporatua gelditzen dena, kanporatua dago eta kitxo. Bolme, entzun alduk? Ados? Hemendik aurrera kanporatua gertzen dena? Kanporatua. Kanporatu, Tira ba, musika zaukirantza! ¡No, eserila! Fumando espero al hombre que yo quiero. Mirri eserita, Txiribiton zutik, beraz, Txiribiton kanporatua! Ez dira zuen esango. Aitzekirik ez, Txiribiton, izutik engoen, Mirri eta ni eserita, beraz, kanporatua. Txiribiton, lehen irabazten jakinduan bezala, orain ere galtzen ikasi berra duk, beraz, kanporatua. Txiribiton, Txiribiton, lasai. Gauza bat esango diat, oso garrantzitsua, Entzun ondo, oso garrantzitsua du, ondo entzun, Txiribiton? A fastidiarse. Tira, Txiribiton, kanporatua, Mirri, gu biok bakarrik. Ea ba, musika! Aulkia non da? Txiribiton, aulkia? Non da? Hemen Txirri, hemen txagok aulkia. Trampa egin aldu. Eskerrik asko zuen txalo beroengatik.
Inbidia ditzen da hori, inbidia. Onartu beharra dago. Beraz zegoen eserita, beraz, bera garaile. Txirri. Zer? Eta zein da saria? Saria, trampa egin eta gainera... Irabaz jari, saria segokio. Saria, noski. Bai, noski. Bera izan denez garaile, berak merezi du saria. Hoize bai. Mirri, sari bikaina izango duk ba. Oh! Txiribiton. Saria! Txiribiton, jeki. Horrek Tira, ere- jeki motel. Horrek ere sekulako Txikiai. inbidia hauka, Entzun. Tira, hago isilik, txiribiton. Tira ba. Txirri. Zer? Xerek esan dio korbelarrian. Esan diot, berak iretzat sari ekarri ezkero, gero biok eta hemen gauden guztiok bere kantua kantatuko dugula. Xe kantu, txiribiton kantu inoz Horixe kantatuko dugu, Ba. denok beretzat, berak Tira, saria kantatuko dugu. iretzat ekartzen badu. Bai. Eta saria? Saria ikusiko duk zenolako saria, Mirri. Zenolako sari zoragarria, Mirri. Hoize sari ederra, txirri. Txirri, gauza. Zer? Zer dauka honek, barruan? Ez diat esango barnean zer duen. Gauza bat bai, zabaldutakoan bihotzak irauli egingo diala. Salden gote, irik egin gote. Bat, bi eta hiru. Baina. Naskarri lakua, zesari da. Nork egin du barre? Mirri, Gero itxenak hartu bizkizuet. ez zuen saria nahi, ara horri izan duk ba merezitako saria. Eta orain, zorrak zor, txiribitonen kantua. Txiribitonen kantua. Zue badakizue kantu hortan izan bero zue. Txiribiton, potolon. Txiribitonen kantua. Adiskide, zintzo eta leiala. Jola xerako ez da txarra, lagun oso espeziala. Gurekin batera denok txiribiton. Eta potolon, Hautxo guztiek zurekin nahi dute beti egon. Txiribiton, haupakora kampeon. Txiribiton. Berriro, eta potolon. Txiribiton, potolon.